Joanesekin egon nintzen une osoan elkarrizketa zaharraren oihartzunak kolkoa udalatu zidan. Kaferako hautatu zuen ostatuan egon zen 4 orenetan, aspaldiko ezagunak ez ginena. Joanes populuaz eta militanteez mintzatu zitzaidan de blauki. Parean neukanaren hitzetan, Basko goizetan su mihi gorriska moldean euskalduntasunaren errebelazioa erdiesten eta onartzen zuten militanteen eta jateaz, naiz mozkortzeaz edo elkar jokatzeaz beste asolarik ez zuen populazio kopulatiboko partaideen artean leize erraldoia zegoen. Prediku huts eta askatasunaren zeruari egokitu konformismoaren hildoan militanteek urritzen zioazen herriko apezak ederki ordezkatu zituztela nioen enetako. Denak seminario ezberdinen tupina berdinetako saltxetarik zetozkigula gehitu behar zena, halatan abertzale sutsua bihurtu zen urteetan Joanes. Herri xehetako plazetan bildu betizu eta ardi zaineen aurrean predikari lanetan suar igatzen anitzetan miretsi nuen. Anaiak ara zioen, konfiatzen ematen baldin badiguzue, salbatuko zaituztegu eta futxo. Harri berdinarekin kolpeka aldi berean euskara ere salbatuko dizuegu. Euskal nazio bat duinki iraikitzea lortuko dugunean, klase borrokaz axolatuko gara. Biztartean, goazen eskuz esku langileak, laborantiak, nagusiak eta gure herriak kudeatzen dituzten euskaldun zintzoak. Marxianoen marxismoa eta Lenin kantea beude hemendik urrun. Gora gu eta gutarrak, gora askatasuna.